Demokraziaz sakonduko dugu. Eguerdian denoi, eta ezer baino lehen zorionak. Lortu duguna, lortu duzuena ikaragarria da. Gaurkoa egun handia da. Eta aprobetxatu nahi dugu, eskerrak emateko, bere garaian, bere herrietan, erabakitzeko hazia jarri zuten herritar guztiei. Hemen da Kataluniako ANC-ko presidente Jordi Sánchez. Benvingut, Jordi! La paraula és teva! Como la Asamblea y como tanta otra gente, centenares de miles de personas, trabajaremos para que nadie, ningún gobierno, ningún Estado, ningún juez pueda suprimir, pueda suspender, pueda aplazar el derecho a ejercitar nuestra voz en una urna. Mucha suerte, muchas gracias por vuestro trabajo y nos veremos muy pronto, seguro, ejercitando todos el derecho democrático a decidir. Gracias. Amabietako datuen arabera beraz, parte hartzea 12% gainditu du jada. Eta portzentaile hori igotzen ari da une batetik bestera. Aitzen denerako, 100.000 baino gehiago izango dira, ia zeleiek esan du ia 12% gainditu da 100.000 hori, herritarron burujabetzaren bidean pauso emateko autua egin dutena. Erabakitzeko prest gaudela argi utziz. Ekainaren 10ean Bilbon aukera ezin hobea egongo da borondate guzti horiek batera eta erakusgarri baten kalean adierazteko. Galdeketetan parte hartu duzuen guztioi eta parte hartzeko asmoa duzuen guztioi dei egin nahi dizuegu borondate hori batera adierazteko Bilboko mobilizazioa. Ezina ekinez egiten delako. Gora herria, gora zuek!